Lokarria, gure arbasoekiko zilborestea. Norgaren zehazten duen eta aldi berean bereizten gaituena. Bidea erakutsi eta birkokatzen gaituen soka. Haien sentimentu eta zaletasunekiko atxikimendua. Lokarria, gure arbasoekiko zilborestea. Norgaren zehazten duen eta aldi berean bereizten gaituena. Bidea erakutsi eta birkokatzen gaituen soka. Haien sentimentu eta zaletasunekiko atxikimendua. Lokarria, mendekotasun emozionala eta afektiboa. Helburu eta ekintza berberen batasuna. Lurrarekin eta naturarekin bat egitea. Lotura emozionala eta iraunkorra. Lokarria, elkartasun hautsiezina, interes eta jomuga berberak partekatzea, borontatez eta eskuzabaltasunez elkarri ematea. Lokarria, sokalagun izatea helmuga bererako bidean, adiskidetasunezko erlazioa are maitasunezkoa, elkarren arteko hartu eman sendoa. Hori guzti eta askoz gehiago da gure Tolosako 14 orduko ibilaldianekiko lokarria. Mendeurrena dela eta mendizale zaharrunoen talde batek 100 urte lehenago haien arbasoak eginiko bide bera berritu zuen. Izan zirelako gara, garelako izan gara.